Egu berrion guztiei guri ere beste askori bezala tokatu zaigu orain gabonetan lan egitea, baina bueno, lan egingo dugu poses eta saiatuko gara sarean zehar hau egiten. Zer gertatu zaigu programa honetan? Ez daukagula ia edukirik, hau da, egun hauetan familiarekin egoteko gunak dira eta bar, eta ez daukagu ezer berria komentatzeko. Urtearen birpasoak egiten dira ere, baina bueno, birpaso gutxi egonda aurten, kontu bat izan dugu bakarrik. Orduan egin dugu hau saiesteko, basikoki gure formatua aldatu. Eta pentsatu dugu, aurten ez dugu enpresako afaria egingo, hau da, ez daukagu nora joan eta ziurrenik gehiegi izango ginateke leku batean topatzeko. Non topatu algara? Irratian. Eta horregatik, afari olako zerbait egingo dugu, baina hemen irratian. Eta horretarako Borja Arbosa daukagu hemen, beti bezala, arratsaldeon, Gabon, Borja, egu berrion. Eta baita, esan dugu, beste ataletan edo nor hartzen du parte, gehienetan, Gaizka Carmona, arratsaldeon, Gaizka. Arratsaldeon eta egu berrion, Inigo Sandino eta Borja Arbosa. Hemen hirurok saietuko gara zerbaiti buruz hitz egiten, teknologiari buruz hitz egiten, edo gure txorradei buruz hitz egiten, baina tartetxo bat pasatuko dugu zorionez, eta, humore pizka batekin. Sarean zearen parte hartu nahi duzu? Gure berriak iruzkindu? Ekitaldi bat kontatu? Gure hankasartzeak kritikatu? Erantzuna positiboa bada, bidali ezazu email bat, info@sareanzehar.eus. Gure WhatsAppa 688-688-00-bederatzi da. Telegram ere daukagu, 688-688-00-bederatzi. Gure Twitter eta Facebookeko profiletan idatzi dezakezu ere. Eta ez ahaztu gure asteko agenda. Informazio guztia sareanzehar.eus webgunean. Zuen mezuak itxaroten ari ditugu. Bai? Bai. Eta egia da, hau ez da gure berrien atalaren sintonia, baizik eta gaurko, hautatu dugu beste sintonia bat. Gainera, Borja esan du zein izan behar zen gaurko sintonia. Badakizu zein den hau, Borja? Horatzen duzu? Nola astu, horatzen dut. Helix Nebula sintonia, gure hasierako sintonia hiru denboralditan. Helix Nebula izan zen, hainbat denboralditan, hiru denboralditan erabili genuen abestia, Ana Managuchi taldeak eginda, eta beste tipo batek izan zena Twishart egin zuen haien egu berriko bertsioa. Orduan, hori hautatu dugu. Zu momentu horretan ez zenuen Gaizka sarean zehar entzuten, ez da? Bigarren denboraldiari buruz ari zara? Ez, laugarren, bosgarren eta zeigarrena. Laugarrena, bosgarren eta zeigarrena. Hau zen batgarrena da? Hau da amargarrena. Amargarrena. Duela 4 urte. Duela 5-6 urte, bai. Ez nengoen irratian. Ez nengoen irratian. Ai, geixajo. 12 urte nebazan. Se galdu duzu urte, oietan, gure saioaren urte mamitsuenak, urrezko urteak, esango genuke. 12 urte nituen, Inigo. Bueno, ni zer gogoratzen dute, ez dakit urrezkoak, baina ja birpasoa egin genuen
gainera urte honetan egin dugu birpasoa, hamarkadan zehar, bala ezagutu genituen berriak. Orduan, ze berria galdu? Bueno, esain besterako, ez? Uste dut, oberena azken urtetan etorri dela. Bai, bueno, gure kontuak azkenean izan dira gorak aion garela, ez? Azken urtetan kalitatezko programa bat egiten ari dugula, eta ez dut sinisten esaten ari dudan araitze. Bueno, saiatzen gara gauza on bat egiten. Segingo dugu gaur, claro, eske bildu gara hemen, komentatzeko eta esateko hainbat gauza, baina ez dugu esan zer komentatuko dugun edo zer urtearen birpaso egin dezakegu. Azkenean, hori, urte honetan... Ni edukien zuzendaria bezala agian boskateta bat egin dezaket, edo nire botoa eman zertatzen buruz. Eman zure iritzia, bai. Dakigunez, urtea bukatzen denean ikusten dugu uste dut berri atal askotan nola egiten ditute birpasoak, ez? Ze eman du urte hau, ze izan dira mugimendu garrantzitsuenak. Urte honetan, nahiko arraro esan dugu, koronavirusa dela eta, baina uste dut, pizkanaka gauza berdina egin dezakegula, hau da, denbora makina hartu urtarriera edo txaiera jun, ikustea ze berri ikusten genituen garrantzitsu bezalakoak, eta komentatu nola urteaz murgildu dira, eta pizkat gure iritzia eman. Urtarriarekin hasi baino lehen, suposatzen dut prestatu duzula hainbat berri komentatzeko momentu honetan, baina urtarriarekin hasi baino lehen, ni urtarriaz gogoratzen naizen momenturik argiena edo izan zen bere momentuan Mobile World Congressari buruz hitz egiten hasi zela, eta esan genuen, agian gehiagizkoa izaten ari da Mobile World Congressak izaten ari duen erreakzioa guztia bertan bera uzten eta ekitaldiak kentzen eta bar, baina azkenean arrazoi esan zuten. Haiek izan ziren lehenak esaten, hau ezin da ospatu eta ikusiko duzue ez dela posible izango, eta esen posible izan. Martxoan geunden guztio gure etxeetan, esan Mobile World Congressa, ez. Azkenean, ondo egin zuten bakarrak eta egin gabe geratu ziren bakarrak baita ere, zeren hortik aurrera egin dira, uste dut, zeuden ekitaldi guztiak noski modu virtual batean, baina egin dira. Hau da, zenbat ze kontaketa egin dezakegu ekitaldiei buruz zenbat normalean egiten direnak, azkenean egin direnak modu virtualean, eta hori bai zer esan nahi du modu virtualean, eta nola igo edo jeitsi egin duen kalitatea modu virtual batean egindakoan. Azken hilabetean, adibidez, abenduan ospatu dira bi ekitaldi, gaizka bati buruz konkretuki hitz egin ahalko genuke, baina ni beste bati buruz hitz egingo dut, Araba Encounterra izan dela. Encounterraren ekitaldi guztiak aldatu dira eta online kakotxan artean egin dira, azkenean beste formatu bat hartu dute, eta oso ezberdina izan da, arraroa izan da. Aurten, batez ere Euskal Encounterra, bere grazia edo bere kontua izan du agian bilera txikietan edo Encounter TV hori egin dutena ikusten, baina Euskal Encounterrak zuen mamia, batzutan esaten genuen txiste bezala, se han cargado, nola zen, la esencia de la parte. Encontraren magia galdu egiten da, azkenan, estimularen bitartez egin. Nik esango nuke, kasetariek asko esaten dutena konterrean saltzen duenean, hori ordenagailuak baino ez direla. Eta gero ikusten duzu nola, partiak egiten dira online, non ordenagailuak baino ez dira, eta ja... Ez da berdina. Ez da berdina, galtzen da. Ze falta zen? Jendearen bilera. Eta ambiente hori. Azkenean denbora kasetari horiei arrazoia kendu dio. Ez dira bakarrik ordenagailuak. Beste kasuetan, adibidez bideojokoen ekitaldietan ere ikusi dugu, nahiko argi gogoratzen dut, orain duela urte bat eta pizka bat gehiago, egon ginela Fan and Siriusean,
azken urteetan, nik egin dudan, estaldurarik gogorrena, 3 egun pasa genituelako hor. Bai, Bueno, egun terdi. Bai. Gogorrena, a ber, ez da bidezko esatea gogorrena izan zera, ni oso ondo pasa nuelako, baina bai oso luze izan zen azkenean, ekitaldi guztia estali genuelako, eta Gaming Roomen gainera 3 labur pensaio egin genuen. Bai, 3 saio egin genituen, 3 programa egin genituen, bueno, programa bat 3 ataltan banatuta, eta gauza da, bai, izan zirela 2 egun terdi, non, Indien CEO-ak eta beste kargo batzuk, elkarrizketatzen ibili ginen, bai. Eta horrek, claro, 3 programetarako eman zuen, baina bai, azkenean izan ziren ordu pila bat, eta gainera esperientziarik gabe, nire aldetik gutienez. Claro, hori alderatzen duzu aurten gertatu denarekin, azkenean guztia online izan dela, egia da doaka izan dela, orduan, bueno, parte horretan ez dugula galdu, baina bakarrik izan direla hitzaldiak, ez dagoela ezer jokatzeko, ezin zara joan leku batera jokoak frogatzera, edo zure lagunekin torneo batera sartzera, edo ekitaldi batzuk ikustera, hori ez dago, orduan, bakarrik hitzaldiak eta bar daude, eta beste guztia galdu da. Bai, ala da, hitzaldiak daude, hitzaldiak Fanasirusean ere bazeuden, baina ez zen erabilitako atalik handiena. Esan behar dugu, haientzat ere, nahiko garrantzitsua direla, hitzaldi horiek, baina jende asko ez duela, jokoak murgiltzen zaituztelako ambiente horretan, eta morgeratzen zarelako jokatzen, baina bai, bazeuden hitzaldiak eta oso garrantzitsuak, pertsona oso garrantzitsunak, eta oso interesgarriak, eta ez zegoen jende askorik, baina bai, claro, urte honetan hori dagoen bakarra, kasu honetan, eta nahi duenak badauka, eta ez duenak nahi, ez dauka, baina hitzaldien formatua bakarrik mantentzeak suposatzen du bai, publiko galera handia izango dela. Claro, beste hainbat ekitaldi azkenean bai egin direnak, beste batzuk bertan bera utzi direlako, baina azkenean egin direnak horrela egin dute baita, adibidez E3 bideojokoen ekitaldia duela ja urte asko parte nagusiena zela enpresen edo konpainien aurkezpenak aurten ere egon dira, baina ez da egon hori frogatzeko aukera, aurkezpen horiek bertan ikusteko eta frogatzeko. Bai, baina kasu honetan desberdina da, E3an jendeak badeko asimilatuta hor dagoen gauzarik garrantzitsuena elkarrizketak direla eta hitzaldiak direla, hor badoazelako enpresa oso garrantzitsuak eta ponente oso garrantzitsuak, baina bai da egia Fanasirusean hitzaldien atala dagoela askoz banatuago, bai. Toki nagusitik. Eta E3an naiz eta han hitzaldeak oso garrantzitsuak eta bar izan, jendea bazegoen nahiko ohituta streaming plataformen bitartez ikustera, zeren ezin zara batzutan, claro. Las Vegasera joan 3 egunez jarraian. Batzutan, gehienetan. Batzutan, orduan jendea bazegoen nahiko ohituta, streaming batean, hitzaldi guztiak ikustera. Arazoa bai izan da, hori ere, E3a bertan bera geratu dela, baina hala eta guztiz ere, konpainiek, haien aldetik, bakoitzak bera aldetik, streamingak egin dituztera, haien produktuak eta jokoak aurkezteko, eta bai izan dela nahiko zaila guztia aurkitzeko. Zer zeuden kanal pilo bat, eta arazoa da, kanal batek zerbait streamingatzen du, adibidez IGN Expo, egin zenean, zirela hainbat streaming, oso luzeak gainera, eta badaude kanal pila bat, YouTubeko kanalak, Twitcheko kanalak, streamingak toki guztietatik, daudela streaming horretara haien ahotsa jartzen eta haien iritzia ematen, eta oso zaila da originala aurkitzea. Hori da... Eta baita guztiak, streaming guztiak edo ekitaldi guztiak ere aurkitzea interneten oso zaila da. Claro, azken finean, bideojokoen enpresak, bere aurreikuspenak dituzte eta bere
prestakuntzak egiten dituzte momentu horretarako ekainerako, ia guztiak daude ekaina eta Gabonen artean gauzak aurkezteko eta bar, eta Animal Crossingekin ere ikusi genuen. Martxoan martxoan edo apirilan kaleratu zela, horrela planifikatuta zegoelako, eta kasu askotan ezin dituzu gauzak gehiagia etxeratu zure urrengo planekin talga egiten duelako. Orduan, gauzak aurkeztu behar dira, ekitaldiak egon edo ez egon, eta horretan. Eta gainera oso ondo atera zitzaien Animal Crossingen sortzaile izaren. Claro. Izan zen, pandemian atera zen lehen da bizikoenetako jokoa. Claro. Eta jendea bazegoen jenetzetan aspertuta, bazeukan jokoa. Eta izan zen pandemian saldu den, joko nagusia. Claro. Izan da gehien saldu dena. Hori, martxo apirilaren bueltan argitaratu zen, nola ez dituzu salmentak izango mundu guztia etxean dagoenean. Formatu fizikoan ez, baina formatu fizikoan ere Amazon eta barren bitartez saldu ziren. Baina esain bat, esain beste. Hori. Eta ikusi genuen ere hori komentatzen duzuna, jende etxean dagoenean, bideo-jokoen zenbakiak eta bar ere igotzen direla. Naiz eta jende asko pentsatzen zuen, Netflix, HBO, Rakuten Television eta mota hauetako streaming plataformak, pelikula eta serien plataformak, pertsona pila bat gehiago izango zutela, baina ez zuten ala izan, eta izan zuten Steamek, adibidez, askoz gehiago izan du, pandemianetan izan du, haren pikoa edo, azken 10 urteetan nagusiena. Claro, Steam eta adibidez Netflix arteko aldea izaten da normalean, Steam argitaratzen duela, gainera denbora errealean haien zifrak, haien erabiltzaileak, eta bar, Netflix ez du hori egiten. Ez dute inoiz esaten zenbat ikusle izan duen produktu bat edo beste. Dena arazoak egon ziren, gogoratzen baduzue martxoan batez ere, nik uste dut azken 10 urtetan ez dudala inoiz ikusi 4 operagailu handien prentsa ohar bat laurak aldi batera eta gainera eduki berdinarekin atera dutenak, aurten gertatu da, esan ez, txikitos, lasai, arazoak izaten jari ditugulako sareetan, erabilera ez ditut gogoratzen. Edukien kalitatea jeistera behartu zituzten, uste dut, konpainia guztiei. Netflix hori egin zuen, baina operagailuek berek esan zuten, kontsuma 140 gora egiten badu, ulertuko duzue, hau ez dela jasangarria horrela nenengo momentuan. Eta, esan zuten handitu zituztela kapasitateak eta bar. Baina, saia izan zen momentu hori operagailu guztietako, eta internet bidez lan egiten. Urte honetan ezagutu digu espresio berriak, telelana. Zenbat aldiz esan du da. Teleaizia, telelana. Teleikasketa ere. Ni telekaisketa baino telelana esan dut, asko. En fin, hori urtearen lehenengo atala, pandemiak utzi digun berriak. Uste gabean hartu zigun, eta horrela egin genuen. Segeiago, Borja. Begira, komentatu nahi baduzu birpasoa hasi baino lehen, nahiko interesgarria beti iruditzen zitzaigun birpaso bat. 2020ko pasaitz erabilenak berriro ere ez seguruenak dira. Claro, orduan, Norpas, atariak, besteak beste, erabiltzaileen izenak eta destifrazen zaiak diren pasaitz sendoak sortzen ditu, eta interneteko erabiltzaileek 2020an gehien erabiltzen dituzten kredentzialen zerrenda egin du 2075 milioi datu kriptatu baino gehiagotan oinarrituta, eta gehien erabiltzen direnak zibersegurtasunerako adituek inoiz ez jartzea gomendatzen dutenak dira. Baina, bere rankinean Norpasek zenbait
aldiz erabili diren iragaztutako pasaitzen zerrendetan zein alditan agertu den eta hacker batek deszifratzeko zenbat denbora behar izan duen gaineratzen du. Eta kasu gehienetan hori da segundu bat baino gutxiago. Hau da, hacker bat segundu bat baino gutxiago behar du honelako pasaitzak deszifratzeko. Orduan, top 10ean daude noski. Txe, barkatu. Top 10 egingo dugu, baina behetik gora, eta gainera irratietan egiten duten bezala 10. postuan. Ba bueno, 10. postuan daukagu Kuerti, bai, konkretuki QWERTY, hau da, zure 6 letrak teklatuan dauden jarrita bezalakoak. Bai, jarraian hartzen badituzu. 9. postuan 1-2-4-6-7. Hau da, berdina Kuerti egiten baduzu, lerro bat gainean hartzen badituzu zenbakiak, pum, eginda. 8. postuan zeina, hau da, portugesen esan da kontraseina. Ai, ama. Ez daki zergatik portugesen, jendea pentsatzen du ez dugula jakiten. Portugesa edo portugesari esaio inori importa, ez dakit. 7. postuan 7. postuan, 1-2-4-6-7-8-9-0. Hau da, pizka bat zifra gehiago jarrita, horregatik jendea pentsatzen du, bueno, hackerrak zeitik aurrera ja ez dute jarraitzen, ez badiozu eman... 6. postuan 6. postuan 1-2-4-5, beste kombinazio magiko bat, hau da, zuk zenbakiak mugitu, gehiago gutxiago, baina hortik doa. 5. 1-2-1-2, hau da, zergatik ez berriro ere hasi eta berriro ere jarraitu, ez da jakingo. 4. 1-1-1-1. Esan dudan bezala, ja, binariora mugitu gara, ez daki zenbaki de hori binario moduan, baina bueno. Hau izango da, a ber, barkatu 1, 2, 4, 6, 16, 32, hau izango da 63. Venga, top 3. Uste dut 63 hori baino zailagoa dela. Top 3. Eta aurten 3. 1-2-4-6-7. Hau da, berriro ere murgiltzen gara zure zenbaki lerroan, baina kasu honetan 8 digitoekin. Jendeari asko gustatzen zaizkie zenbakiak, Ja. Hori da. 2. Password, hau da, zergatik brasileran edo portugeseran jarri alalduzu ingelesez! Hau da, ez daka gehiagori. Jendea jartzen du password eta hor gainean, pentsatzen duk gauza kopiatu behar duela, ez dauka imaginaziorik, ze jartzen dut password. Nik uste dut jendeak Google erikaso egiten diola, eta sartzen dionean edozen pasaitz, eta Google esaten dionean, tu contraseña es incorrecta jartzen dagoela incorrecta. Zuzena. Bai. Password jarri, password. Barkatu, lehenengoa hori egingo dugu, baina beste bi izan ditugu 1-2-4-6 eta 1-2-4-6-7-8, azkenean varianteak izan direla. Baina guri gehien gustatu zaiguna oso bitxia izan delako, aurten pasaitz txarrenaren lehenengo postuan Picture 1, hau da, foto bat edo picture bat, aurrera izango zen lehenengo postuan. Ez dut ulertzen, zergatik Picture 1, ez dut ulertzen. Ez dakit, baina... Eta hau da desifratzeko errezera, nik esango neban besteak izango zirela. Hau da, gehien erabiltzen dena, ez desifratzeko errezena. Hau da, ikusi duzuen bezala, hau da, zenbakien kombinazioa, ikusi dugu 1-2-4-6, 5-6-7-8, 8-9 eta 9-0, hori kombinazio guztiak, password, pasaitza, kontraseña edo seña, portugesez, eta ja, zure teklatuaren berdina, Kuerti edo Picture 1, kasu honetan, ez dakit ze logika, baina jendeak erabiltzen du. Ez dut ulertzen. Dena den, pasaitz seguruena izan daiteke beti ez duguna gogoratzen, hau da, sistema batean apuntatuta dagoena eta sistema hori pasaitzpean ere dagoen sistema izan da, hori ezinezkoa denez. Ni duela urte asko beste irratsaio batean gomendatu nuen jartzea beti pasaitzetan parte bat berdina izango dena guztientzako, eta baina barkatu, baina nork dago gabonetan taladroarekin.
Oraindik ez dira gabonak. Ez dakit mikrofonoetan entzuten den edo, ez? Baina, en fin. Barkatu, hori esan dakoa. Pasaitu guztietan parte bat berdina izatea, gero, gehi simboloa jarri, eta azkenean, adibidez, bi letra larriak izatea gainera, konpresotasun pizka bat jartzeko, eta bi letra horiek izatea zerbitzuarena. Adibidez, esango dugu ordenagailua gehi MS izan da Microsoft. Ni esan behar du gutxienez urte honetan ez dakit pasaden urtean Google Chrome konkretuki ja pasaitzak sugerentziak ematen dituela, hau da, zuk pasaitz bat sartzerakoan esaten ditzu password sugerido edo pasaitza hor sugerentzia ematen duela. Eta nahiko ondo daude, hori bai, hori erabiltzen baduzu, apuntatu momentuan, zenen ja... Gogoratu K-iru... Ez, dira K-iru sortzi, WH, iru... Google Chrome azkenean zerbitzu osoa ematen dizu, ez? Pasaitza sortzen du, gordetzen du bere sisteman, eta gogoratzen dizu berri sartu behar duzuenean, eta gainera horten ere jarri dute komprometituta badago abisatzen dizula. Nire kasuen, 35 pasait komprometituta duzgat, ez dira ezberdinak, guztiak berdina dira. Az gaitezen 35 pasaitz dituzulako? Ez, a ber, pasaitz berdina da, baina 35 lekutan erabiltzen du. Hori gertatu da. Eta pasaitz hori komprometituta dago. Horren varianteak ez, kasualki, baina hori justo, bai. Hori gertatu da. Argitaratu da nonbait. En fin, ja badakizue, zuen hackerrari ez eman asperraldia, baizik eta lana eman behar diozue. Hori da. Nola jarraitu dezakegu birpasu hau egiten? Zerbait gehiago prestatu duzu, Borja? Gauza asko prestatu dituzu, ni pentsatzen nuen tertulieta bat izango zera hau. Emozionatu naiz, tertulieta bat izango zera hau. Eta baina hainbat gauza prestatu dituzu. Bai, eta nahi baduzu gure urrengotarako gure superheroiari invitazio bat eman aldiozu. Gonbidatu behar dugu gure superheroia? Bai, emaiozua. Bera nahi duenean, bere denbora hartzen duelako. Superheroia? Bai, beldurra dekot. Duela urte asko gure programa edukiz betetzen zuelako, esan, izendatu genuen organismo talde hau gure superheroi bezala, eta atal propio bat eman genion. Hori da. Europar Batasunaren berria. Sarean zehar. Europar Batasunaren berrian, hori da, komentatzen dugu Europar Batasunak azken egunetan eman dizkigun berriak. Teknologian asko sartzen direlako, kompetentziaren kontuetan, momentu batean roamingari buruz asko hitz egin genuelako ere, politika komun horretan baita teknologiari buruz asko hitz egiten delako. Eta mutikoni eta nire ere politika asko gustatzen zaigulako. Osea, hori egia da. Orduan gure superheroia Europar Batasuna da. Bai, eta gure superheroiak ekarri digun uste dut berri mamitsuena urte honetan izan dela kargagailu bakar bat jartzea mugikorrentzako. Hau da, berri hau ezagutu genuen, urtea hasi, urtarriaren azken egunean, bai. Eta hortik aurrera ikusi dugu nola bere estragoak egin dituen mugikorren merkatuan, eta ja bukatu da, urte honetan jakin genuenean Applek ez zuela kargagailurik salduko beren iPhone berrietan. Hau da, justu Apple izango zena damnifikatu handiena, zeren eta behartzen zuten mugikor guztiak C moduko kargagailu USB erabiltzera, eta Applek esaten zuen nire kargagailu bota ez Lightning hori egin zuen ez du kargagailurik jarriko. Hala,
Pikutara, du kargagailurik nahi. Hau da, inteligentzia modukoa, kargagailuk ez badu saltzen, ja, Europar Batasunean ezin didate zer esan. Kargagailurik ez badut sartzen kasan, beste 40 € lortu ahal izango ditut mugikor saldu bakoitzagatik. Apple, berriro egin duzu! A ber, egia da, normalean, gainera iPhoneko erabiltzaile basara iPhone Lightning erabiltzen duenez, mugikorra erosi eta 15.226 kable berri erosi behar dituzula. Bulegorako, etxerako, zure logararako, egongelarako, niri gertatu zait, orduan, azkenean... Eta ezin duzu kargagailu berdina toke guztietara eraman? Hori ez da... Ez da erosoa. Claro, hori da kontua. Orduan, azkenean iPhone berri bat erosten baduzu ziurrenik kargagailu hori izango duzula zure etxean edonon bulegoan eta zure motxilan ere. Orduan, bueno, hori niretzat ez da polemikoena izan. Azken aurkezpenetan ia ez dute komentatu, baina, bueno, niretzat, bueno... Sin más. Bueno, gutxienez, hemen Appleri ezin zaio ezer esan. Zeren eta Europar Batasuna esan zuen araudi hau egonda, zegoela zabor teknologikoarekin bukatzeko, eta beraiek esan dute, abai, agur zabor teknologikoa. Ikusi duzu... Prezioaren gauza ja urrengo urterako, baina zabor teknologiko ja ez da gongo beraiekin. Claro, baina, bueno, azkenen badakigun nola egiten. Kutsari gabe jasaltze hau izango da urrengoa, ez? Telefono hartzen duzu. Badaude memeak horri buruz, ja. Beti dauzelako memeak gauzei buruz. Eta urrengoa ja da iPhone 30. Zabaltzen duzu kutsa. Ez dago mugikorrik, espero genuelako mugikor bat izango zenuela. Eskerrik asko. Bueno, se kutsa. Nahiko. Ja, Apple Storea egango zara, eta esango dizute, vale, bai, eskerrik asko. 800 € ordaindu dituz. iPhone imaginarioa. Horrelako zerbait. Ba, bueno, a ver, Apple bete du, baina beti bere modura. Galdera da, eta zu komentatu zenuen Applera zizuenean, zeinik izango dira urrengoak. Zeren eta Samsungi buruz ja zurrumurruak hor agertu ziren, kagargagailuik ez, edo bai, edo ez. Azkenean, hau ez da adibidez 2000 eta gutxi, 2000 eta 2003 urtean geneukan egoera. Hau da, orain, adibidez gure estudiaren mailan kargagailu bat daukagu eta hemen 3 kable daude eta 3 kable hauekin munduan egon eta egongo diren ia mugikor guztiak kargatu alditugu. Egongo diren ez ezazu oso altu itxegin. Bueno, ziurrenik araudi honekin bai, araudi honekin egongo dira bakarrik USB-C edozein motatarako eta ja pasaden mugikorrak izan beharko dira edo micro USB edo ja Lightning. Claro, orduan, ba bueno, horrekin, en fin, 3 mota izatea ez da hainbeste. Kontuan hartu behar dugu, ba hori, horrelako araudiak sortu zirenean, marka bakoitzak bere konektore propio bat zeukan, eta kaso askotan belaunaldi berriarekin konektore berria egiten zutela. Bai, orduan, bai. Ba bueno, en fin, zeinik ez du beretxean gordetzen 20 kargadore desberdin kasoi bate. Kutsatxo batean. Zaborrera guztia. Hala, pikutara. Nintendok ere bere azken kontsolan, Nintendo Switchen jarri du USB-C, eta Nintendo normalean ez du horrelakoak egiten. Osea, Nintendo da bere formatu propia izatea eta bar, kargadorekin esan zuten, USB-C, eta listo. Ba, bueno, hori Europar Batasunak eman diguna kontu ez teknologikoaz aparte, hilabete honetan kontu ez teknologiko oso graziosoak egon direla, baina ez diren ez teknologikoak, ba, ez ditugu komentatuko, eta hemen utziko dugu. Sintoniak endu dut, uste dudalako beste sintonia baten momentua dela. Beti? Emaiozu. Zein da hau, ze kasu daukau? Ba, uste dut komediaren kluba izango dela. Komediaren kluba? Bai. Barkatu, prestatu behar naizela. Komediaren kluba! Gaur urtearen birpasoa. Feiderrarekin ondo egiten badut, ba volumena jaitziko dut nire ahotsen txuteko. Komediaren kluba!
Gehiago ez da, ja. Ja. Ez que, en fin, sintonia hau, musika hau, programa mitiko baten musika, en fin. Bai, beti gora jutzen zala sintonia hori entzuterakoan. En fin, es que oso ondo egin dago sintonia hau, hori egia da. Zer daukagu, zer izan dugu azken urtean komediaren kluban? 2020 urtean izan dugu bigarren zatikizun digitala, hau da, dakigunez urte hau izan da 5G etorri den urtea, eta 5G, etortzerako noski bigarren zatikizun digital bat egin behar da, eta lurreko telebista digitala berriro ere mugitu, eta berriro ere esan jendeari bersintonizatu behar dituztela beren antenak. Eta 2020 urtearen bukaeran, hau da, azken hilabete hauetan, ikusi dugu nola berriro gure antenak eta televisoreak berriro sintonizatu behar izan ditugu gure programak ikusteko. Bai, azken prozesu hau suposatzen zen martxoan izango zela, baina martxoan ezagutzen dugunez, prozesua bertan behera utzi zen momentuz, beste gauza batzuk egiteko, eta azkenean prozesua bukatu da, azken abendu honetan, eta ja, suposatzen da 5G teknologiarako behar dien maiztasun frekuentzia guzti horiek libre daudela, eta ja, telebista leku gutxiago okupatzen duela, eta interneta, mugikorrak leku gehiago daukatela haien konexioetarako. Berri hori jarraituz, baita ere urte honetan jakin dugu nola konpainia gehiago baita ere batu dira 5Garen estaldura ematera. Hau da, Vodafone pasaden urtean hasi zen bera bakarrik, bere kabuz, ni hemen, bai! 5Garekin, eta ja Movistarrek edo Euskaltelek, bai, esan behar da bere oso, ez direla kasu oso handiak, baina hasi dira bai bere lekuak estaltzen 5G teknologiarekin. Nik galdera bateko zuentzat. Zer egiten dizue barre gehiago? Bakunek, txertoek autismoa geratzen dutela esaten dutenak, edo 5Gak koronavirusa geratzen duela esaten dutenak? Ostras! Ni 5Garekin geratzen naiz. Ez que ja, txertoen gauza nahiko denbora gehiago nahiko repikatua zen, eta oraindik ilusioa hor jarri dezakezu posiblea denez, baina 5Garen aia eski hain ez dakit nola esan, hain tontakeri iruditzen zait. Claro, kontua da, alde batetik. Baita ere bageneukan hainbat urte wifiaren buruz hitz egiten, eta bazeuden hor jendea esaten zuela wifi seinaleak zure burmuinak apurtzen zuela edo. Bai, burmuinak apurtu da dauzkagu guztiak, baina batetik klasiko bat aipatu duzu, baina azkenean txertoi buruz eta osasunari buruz ikertzen dituztenek badakite zeri buruz dijoan kontua, eta en fin, txorrada bat bezala hartzen dute, azkenean txorrada bat delako, baino, eta guri hori gertatzen zaigu 5Garekin, badakigulako zer eta nola edatzen den 5G teknologia, eta azkenean uinak nola funtzionatzen duten, hori da azkenean gakoa, ez? Baina begira, duela aste batzuk ikusi nuen wifiarekin eta bar, enpresa batek hasi zela kutxak, metalezko kutxak saltzen router gainean jartzeko 5G esedatzeko, eta zituzten iruzkinak, reviewak esaten zuten claro, ez daukat wifia, orain ez banago router garen alboan ez daukat wifia, claro, 5G, konkretuki etxeko routerrak ez dute 5G esertarako erabiltzen, baina 5G erabiliko balute, ez dute datzen hori, ez da beste uinak ere. Wifi. Inigo, momentu historiko bat gertatu da, une honetan. Zein. Titulola antizipatu duzu. Ja, sekziorik gabe geratu naiz. En fin, doizbait gertatu behar da. Normalean, aurrera etzen naiz,
prestatzen ari dugunean eta ba, komentatzen badugu horretan gaude, baina... Bai. Ez que horrela gertatu da. Oda, ez da... Aldatu sintonia, Inigo, aldatu sintonia. Bueno, plan bera jun beharko naiz. Jarraituko dugu normal eta gero ja... Bilatu beste titulol bat. Bilatuko du beste titulol bat. Egongo direla. Emaida zu... 2020 urtean, nola ez dira gongo. Gauza surrealistak gertatu dira, hori bat, baina beste asko ere gertatu dira, baina azkenan bosgearekin erresa zen, ba hori komentatzea. Baina, bueno, bitartean beste sintonia bat jarri dezakegu, ezta? Bai, beste sintonia bat jarri dezakegu. Bai. Eta zein. Esan behar du zein edo... Alejandra. Bai? Bai. A ver, Borja, barkatu. Ez que bi arazo izan ditugu. Lehena... Bakarrik bi. Lehena, ez du da musika ondo jarri, baina nire arazoa izan da, ni normalean ez dut hau sintonia bezala jartzen, baizik eta esaten dut, gailu berri bat erosi dudara eta bar, eta esaten dut, integrazioa daukala sistema batekin. Zein da hori? Alexa. Ez dugu esaten! Ez hori da! Ez dugu esaten! Itz hori! Nire etxean bost gora aktibatzen direla! Bale, orduan, ez da esaten! Ez da esaten! Ni goratzen dut, urte honetan ez dakit zenbat, 3 edo 2 komertzial jarri dute non esaten zuen, ok, eta ni, eta esaterakoan, plip, lo siento, no puedo ayudar. Bai! Bai, horrela gertatzen da, orduan horregatik ez esan Amazoneko sistemari ez diogu bere izenez deitzen, baizik eta eske gainera musika hautatuta dago esaten duelako Don't call my name, Alejandro. Don't call my name. Ez esan nire izena. Baina az bukatzen da. Bueno, esaten du, ez esan nire izena, Alejandro Laiz. Lady Gaga ez zuen egin bestia hau espresuki, osea, ya bastante... Noizkoa da bestia hau. Noizkoa da. 2000 nik esan. Existitzen zen Alejandra? Gara jartzen? Existitzen zen 10 bezos, hori da... Ni deitzen diot Alejandra, Murziako tipo batek esaten diolako Alejandra, bere etxean Alejandra daukadako, hori da kontu guztia, ez pentsa, hau super pentsatuta dago, ez Emilcar podcaster den pertsona bati, kopiatu nion, ya está, ez dago, ez gehiago. En fin, begira, niretzat, aurten, Alejandraren urtea izan da, hasi nuelako urtea 2 bosgora joekin, beste bat erosi nuen kotxean izateko, azkenean kuriosa da eta lagunekin eta barre bat edo bi egin aldituzu esan, ez Alejandra, jarri ez daki zer, eta bera esan, ez dakit zer esaten ari duzun, vale, ondo, baina konfinamendua edu zenean Siri 0 zati 0 hori konfinamenduaren momentuan hartu nuen bosgorailu hori eta nire logelan jarri nuen eta ya la hemos jodido. Se va. Hasi nuelako 2 bosgorailuekin eta orain daukat 5. Zertarako nahi deko zuz bosgorailu? Kasu guztiak estaldu behar direlako. Egon gelan. Ni Googlekoak daukaz baita ere, orduan... A ver, orduan... Bueno, baita esan behar dut 2 etxetan zatituta, orduan, ja... Nik ez dekot bat ez. Ni daukat 4 eta bat. 4 eta bat, bai. Hau da, bat daukat kotxean, eta bestea, egon gune horretan baita ere sukaldea heltzen delako, logelan, bainugelan, musika jartzeko, eta esateko, Alejandra, ze guraldi egiten du? Eta ja, kuleroak jartzen ditut, jakinda, hotxa pasatuko dudala. Kuleroak ez dela esaten, baina bueno. Hori ondo iruditzen zait, beti gertatzen delako hori, azkenan apurtu egiten direla bosgorailuak komunean, ez zait itxaderatzen. Bueno, Borja, eskua altxatu du, uste dut, hemen taulan esperientzerik handiena daukara, gauzak
puskatzen zure... Ez que ni pentsatzen nuen zuk erabiltzen zenuela bainu gelan altavoz bezgora gailu espezifikoak urako prestatu daudenak. A ber, momentu batean... Erabiltzen ditu, horregatik ez dut jartzen hor bezgora gailu inteligentzia. Momentu batean hori erabili nuen, baina kontua izan da, azkenean, soinu kalitatea ez dela hain importantea niretzat, baina oso eskuragarri da, konkretuki Amazoneko, nola deitzen da txikiena? Input. Bai, Amazon eko input hori USB portu bat daukala, USB portu horretan mugimendu sensore bat jarri dudalako eta nire bainugelaren entxufe justu sarreran dagoela. Orduan, horrekin eta interruptor inteligente batekin kontua da, sartzen naizenean bainugelan argia pizten dela. Eta horrelako gauzak egin dezakezu domotika inteligentearekin. Hori da domotikaren kontua. Beste kontua izan da ere, azken hilabetean, logela batean estudio lan gune bat jarri dudala, eta horretan ere bosgorailu bat jarri dut. Nola ez? Claro, musika jartzeko eta gauzak esateko. Alejandrari kontatzen diozu zure esperientziak lanean? Ez. Ez, baina bai esaten dio... Zuzendariak bronka bota dit gaur, eta Alejandra esaten ez, kezkatu Iñigo. Eta Alejandra, XX tentazionen abesti bat jartzen hor, saz. Baina egia da, adibidez, lanean basaude, eta hotz nabaritzen baduzu, Alejandrari esaten diozu, igo termostatoa, eta automatikoki egiten dut, eta jazta. Horretarako termostato inteligente bat duzu lehenengo, baina bueno. Ni altxatu egiten naiz, pasillo guztia ibiltzen dut, eta temperatura aldatzen dut. Edo beto, nik ez dut temperatura aldatzen etxean, hile egiten baina dute txaketa bat hartzen dut, eta jarri egiten dut. Ba, bueno, es que, a ver, kontuan... Jende zahar teknologiko hau. Barkatu, hemen kulpable bat dago, eta zuzenean natibo teknologikoak deitzen diete. Ez zuzenean esango dugu zein da honen erruduna. Batio konpainia. Batioko duela 5 urte, gainera aurten bete dira 5 urte, bidali zigutela kit bat, uste dut ez genuela oso ondo edo behar zen beste review egin ez genuen gehiagei komentatu, baina kit hori nire bizitza aldatu du. Hasi nintzen termostatoarekin, mugimendu sentsore batekin eta bi entxuferekin, eta feria ematen dut. Terrible, ez da giltzen bat entxufe dauzkaden etxetik, interruptori guztiak inteligente jarri ditut. Txispak atera dio. Zure FBI agenteari gauzak errasten ari dizkiozu. Bai. Oso txarto. A ber, gaizka, nire FBI-ren agentea badaki non, ze momentuan sartzen naizen etxean, argiak pizten ditudan edo ez, eta ya está. Eta nire termostatoa zer temperaturan dagoen. Atxilotzen dizute egun batean edo bastean, Iñigo, badakigu. Ziurrenik. Desagertzen zaren momentuan ja jakingo dugu, ja gehiago iraundu, gehiagi iraundu. Epaitegietatik pasana urte honetan. Guztia ematen duzu. Iñigo ilegal. Bizitza askorako ematen du. Borja, zerbait gehiago daukagu, tituloleko momentuan nahi duzu. A ber, ja titulal aldatu dut, gutxienez, ja titulol bat daukagu. Orduan, nahi baduzu komentatu bestelako berriak hor daukasunez gidoian, edo denbora, ni baino gehiago kontrolatzen baduzu zenbat denbora geratzen den, berri gehiago dauzkagu, orduan ja zure aukera izango da. Nahi duzuna. Gaizka, zerbait komentatu nahi duzu zu espezifikoki aurten gertatu dena? Aurten gertatu dena, Borjak erabaki duena agian. Bai? Zein? Borjak erabaki duen berria bideojokei buruz, agian. Zein? Nahi izatekotan edo horrelago komentatu nahi baduzu. Bideojokei buruz, ze jarri duzu? Ez duzu zer jarri, Borja, gidoian bideojokei buruz. Bai, baina bueno, ni Gehiegi daukagulako. Kontatu diot hasi baino lehen, niretzat momentu interesgarriena izan dela urte honetan bideojokoen arloan Fortniteren guda, edo konkretuki Epic Games Fortnite eta izan duen Appleekin eta Googleekin kontatu genuena programa honetan, eta baita ere bere programan, nola hasi zen hori guztia dirua, zela eta nola diru sarrerak mantendu nahi zituen bere aplikazioetan, Fortniteko aplikazioetan erosketak egiten zirenean.
Kapitalismoak egiten duena. Kapitalismo, bai. Hombre, hau guztia, komentatu dugunia guztia kapitalismoaren Errua da. kontua da. Hori agi daukagu. Baina hori ez da gauza da zenbat meme eman dituen eta zenbat bideo eta zuk ikusten duzu Epic Games non bere bideoetan irudia eman nahi du non komunismoa edo 1984 edo ze motatako eroi bezala prestatzen da hor izateko eta zute esan duzu. Baina zu, zenbat bilete dauzkazu etxean hori izateko, ze working class hero orain edo zer. Badirudi, hori izan zen oso berregarria. Egien zan, ulertzen ez duenarentzako, Fortniteek guda izan zuen, Apelekoekin, bai, nagusiki, hasieran haien saltzeko metodoa, V-Bucks dela jokoaren moneta, saltzeko metodoa, Appleek erregulatzen zuelako, eta eguneko 30 ustut eramaten zuelako. 30 hori da. Eta honek egin zuena, Fortniteek egin zuena, izan zen, metodo hori alde batera utzi zuen, eta haiek esan zutena Twitterren, izan zen, presio berriak zituztela. Eta egiten zutena zen, jokoaren bitartez ordaindu zuzenean, eta eguneko 30 hori, kanporatu, eta zuk zuzenean ordaindu nahi zenuenean, zeneukan Appleen metodoa, €10, edo, hau izan zen adibidea, €10, edo Fortniteen bitartezko metodoa, €7. Bai. Orduan, zegin zuen Appleek, izan zuen, ez duzuela nahi, nire ordaindu, baina jokoa nire dendan daukazu, ez, eta kanporatu egin zuen. Eta orduan atera zuen bideoa, baina jendeak bazekien hau, zeren bideoa oso azkar atera zen, claro. Dendatik kanporatu eta 2 ordutara edo, uste dut, bazegoen bideoa zaretan, eta jendeak bazekin hau gertatu egingo zela, eta bazeukatela prestatuta. Eta orduan, gero, Appleek egin zuenan berdina, Googleek ere egin zuen, eta Play Storetik atre egin zuen. Kontua izan zen mega superprodukzio bat izan zela bideo hori, eta 2 ordutan argitaratuta gainera uste dut 2 salaketa gehiago egin zuela Epic Games Appleen kontra eta kontu guztia, hori ez duzu egiten ustekabean. Ez, hori prestatuta dauka. Hori prestatuta zegoen guztia. Dena den horrek aldaketak sortu ditu azken finean, azken hilabetean Apple negoziatzen ari duelako, ikusten ari duelako, ea garatzaile batzuentzat, batez ere txikienentzat, aldatu badu komisio hori eta 15ean jarri ez eguneko 30ean badidu guztiontzat edo ia guztiontzat izango dela, baina hor egin dute, hor utzi dute. Bai, ni historia inbeste ez du jarraitu hortik aurrera, nola geratu den eta ez. Fortniteek izan zuen terminoa ez jokoa baizik eta terminoaren bilaketa piko oso handi bat 2-3 egun horietan, eta gero ja hor geratu da, eta Fortnite badoa gutxinaka hasten ari da jendea Fortnite, badaudelako joko berriak errenpasatzen ari direna. Moda bat eta... Adibidez, oraintxe bertan Among Us. Among Us. Irailetik, jarritzen dau, irailetik. Fall Guys justo atera zen abuztuan, eta jende guztiak pentsatzen zuen hori izango zela urteko jokoa, eta 2 aste geroago jendea Among Us jolasten hasi zen. Zergatik ez dakit, Among Us 2018ko jolas bat da. Ez dut ulertzen. Ni uste hori dela moda, momentu honetan ni Among Us frogatu zergatik, ni lagun batek esan didalako, sartu hemen, gainera mugikorrean uste du jolasten baduzuela doainezkoa dela, zergatik ez du frogatuko. Gimnasian jolastu dugu Among Usera. Jolastu zure lagunekin. Hori uste du punto positibo bat dela. Jolastea zuen lagunekin zen azkenean komunitatea egiterakoan baita ere jolasten dela gehiago. Eta baita ere, Among Us Cyberpunk atera zen arte. Bai, aurten ere uste dut bombazo interesgarri izan dela bijoketan Genshin Impact. Genshin Impact irabazi duela sari bat erratzen ez banaz. Urteko jokoaren sari uste dut izan dela. Ez dugu eratzen, baina baina aurten 3-4 joku oso viralak eta oso interesgarriak egon dira. Hasieran komentatu duguna Animal Crossing, martxoan eta apirilan badirudi astota dagoela, baina TikTokeko meme kompilazioak badaude YouTubeen eta badaude pila bat. Tituloleko momentua, Borja. Beste titulol bat prestatu duzu? Bai, beste titulol bat prestatu dut, eta hemen nago pres zuri kontatzeko. Oraindik ez baduzu ikusi hau. Bai, ikusiko dugu.
Titulol. Atal honetan basikoki egiten duguna da nire sorpresa bilatzea. Hau da, Borjak saietzen du ni harritzea berri kurioso batekin, ahal bada teknologikoa, eta ni normalean esaten diot, hortik ikusi dut Twitterren nonbait. Orduz, bueno, azken boladan ez du lortzen, baina bueno. Borja, zer daukazu? Bueno, titulolen protagonista aldatu behar izan dut ja Faraday kutxarena kontatu duzun tagero. Bai. Eta bueltatu naiz tituloren egile maximo bat hemen agertu delako dela Apple. Apple, eta zer daukagu? Apple berriro ere bere produktu bat aurkeztu du, kasu honetan MagSafe basea, ez baduzu jakiten zein den, MagSafe da base bat, non kargatu aldezakezu zure gailu, iPhone berria iPhone batez edo ere. erlojua kargatzen dela kablerik gabe. Bai. Beraiek hori kablerik gabeko gauza estremora hartu dute, zeren beraiek saltzen dute MagSafe kargadori hori Kablerik gabe? alimentaziorik gabe. Bai. Claro, erabili behar duzulako zure iPhonearen alimentazio kablea. Eta ez badaukazu, erosi, baina ziurre $130 MagSafe bat erosteko eta ez du kargagailua ekartzen. Bueno, hori normala. De por si mugikorrak garesteak dira, iPhoneak. 1.300 euro, gero, beste 150, Bai. eta gero, beste 20 kableagatik. Bai. Horrela da. Hori da. Horrela da. Apple Pakete industria. guztia. Claro, bueno. Y ya bete terdiko sueldo, Bai, soldata, kasu on batean. Bai. Horrela da. 1.300 euro edo 500 gastatu nahi badituzu. Mugikorragatik bakarrik. Hor dago, Tito Apple, zuri posik egiteko. Ja, titulola egiteko Appleko web orrialdean sartuko naiz, ja, zuzenki. Titulola Appleko web orrialdea da, zuzenean. En fin. Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu josareanzehar.eus webgunera. Onaino urtearen azken sarean zehar, 307 izan dena, eta bueno, pizkat txiste broma bat esala egin duguna, ez oso serio, beti bezala, azkenean sarean zehar ez delako oso serio, baina baita, pizka bat, ondo pasatzeko eta urtea berrikusteko horrela. Gaur izan dugu gure taulan beti bezala Borja Arbosa, eskerrik asko. Eskerrik asko Inigo eta entzule guztioi urrengo urtera arte. Hori da. Eta gonbidatu berezi bezala izan da Gaizka Carmona, Gaizka lehenik eta behin eskerrik asko. Zuei niri inbitatzagatik. Urrengo urtean egon zara berriz Gaming Room egiten. Nola ez? 2 astetan behin. Eta bideojokoei buruzko berri guztiak komentatzen, ezta? Bai, baina umore puntuarekin beti. Bueno, umore, azken edizioetan umore baino puia gehiago, egon dira. Bai, egia da, baina bueno, dena den, Gaming Room entzun nahi baduzue, gamingroom.euskadigital.eus webunean daukazue. Bai. Eta honeño sarean zehar hau eta urtea ere, urrengo urtean jarraituko gara saio hau egiten, baina bueno, momento honetan tokatzen diguna da, eskerrak ematea, urte guztian egon diren pertsona oiei, lehenik eta behin Mikel Carmona berrikuspen teknikoan dagoela beti webunean gauzak argitaratzen, emisioari, baita ere entzumen bat ematen, eta baita erratietan dauden teknikari eta ekoizpen taldeei haien lana dela eta gure saioa emititzen delako besteak beste, ja zerranda oso handian da, baina besteak beste Bilboiria irratian, Siberia FM-en, Santurtzi irratian, eta beste batzuetan Arrosasareko irrati askotan, ez ditu dela gogoratzen, baina hor daude guztiak.
Eta azkenik zuei, gure entzulei ere, eskerrak eman behar dizuegu, sarean zehar, urte osoan zehar entzuteagatik, urrengo urtean zuekin ere bat egitea espero dugulako, eta, bueno, saiatuko gara baita ere urte horretan zehar, 2012an zehar, teknologiari buruz hitz egitea zuekin ere sareetan gaude, batez ere Twitterran, abildua sarean zehar, eta gure webgunean sarean zehar.eus. Urrengo urtera arte, aio!